Ez da erresa. Jesusek proposatzen digun bidea, ulertzea, barneratzea eta gurea egitea. Hori erakusten digute, erakutsi ziguten eta gaurko irakurgaian ere erakusten digute, bere 12 ikasle berezi hoiek. Badaramate denbora bat Jesusekin bidea egiten. Baina beraiek oraindik beren eskemeetan jarraitzen dute. Beraiek denak ia nork izango dituen lehen eserlekuak. Hoi da beraien kezka, Jesus bere aintzara iristen danean. Eta Jesus bide hortan doa, igande hoetan entzuten aritu gera, behin eta berriz, 3. aldiz gaurko irakurgai honen aurrean aipatzen die, berak egin behar duen nekaldirako eta gurutzerako bidea. Eta hala ere, bere ikasle berezi horiek, zein egongo dan esker eskuin amesten. Bereziak izatea, lehenengoak izatea, erakarri egiten zaigu gizakioi. Eta batzutan hori bilatu nahiak itxutu egiten gaitu. Hori gertatzen zitzaien Jesusen garaiko hauei, eta hori gertatzen zaigu gaurkoei ere, itxutu egiten gerala. Gu gaineraz, aitzakiak aurki genezazke, hori gertatzeko. Gure gizartean zertan ezi gaituzten begiratzen balin badegu. Beti, guretzat, importantea da lehiakortasuna eta lehenengoak izatea. Txikitatik horixe ikasi izan dugu. Notarik onenak atea behar ditugu, horra aurrean egon behar dugu, bestela ez dakizarri izango dugun. Eta azkenean, gure gizarte honetan, gizaki trepa batzuk bilakatu gera. Beti gora iritsi nahi dugun pertsona bilakatu gera. Botere izatera, bideratu gaituzte gure bizitzan. Eta horrek, ez du zer ikusirik Jesusekin. Eta hori bizi zuten bere 12 ikasle horiek. Eta bide hortan gaur ere berriro aurkitzen dugu Jesus, pazientziz beteta bere proposamena erakusten hori irakatsi nahik bere ikasle hauei. Haundi izan nahi duenak, izan bedi zerbitzari. Ta guk esaldi hau entzuten dugunean, hainbat gauza dakizkigunean. Lehen lekoiek bilatzeak, gure inguruko giroan, zatiketa lortzen duela. Horixe da ikasleen artean ere gertatu zana. Ikasle haien arteko bake batasuna hautsi egin zen. Eta bi aurrera joan ziralako, beste 10 haserretuta atzean bi hauen kontra. Guk lehiaketa hori bizitzen dugu, baita ere, beste hau ere badakigunean. Norbaiten gainean jartzen geranean, bestea azpikoa zapaldu egiten dugula. Eta zapaldua beti gure zama eraman egin behar duela. Hori badakigu, eta hala ere egiten dugu. Eta badakigu Jesusen eredua. Bera txiki egintzala. Txiki egintzala gudenok duintasuna izan genezan. Badakigu, askotan esaten degulako kantu horren zatia, etziola gogorre utzi jainko izateari, baizik gure arteko izan zala, heriotzaraino, gurutzeko heriotzaraino. Eta hori dana jakindala ere, Jesusen ikasleiek handabiltza bidea ulertu ezinik. Jesusen bide hori ulertu ezinik. Eta ez zuten ulertu heriotza ere. Eta iritsi zan piztuera. Eta saiatu egin behar ulertzen, zer gertatu da hemen.
Eta orduan jo zuten itun zaharrea. Eta itun zaharrean aurkitu zuten, 2. Isaiasen liburuan, zerbitzari zintzuaren kantika. Eta horrek argitu egin zien zerbait. Gaur ere entzun dugun kantikoietako zati bat entzun dugu lehen irakurgaian. Eta hortik jakin zuten, Jesusen gurutze hori bere bidea zala. Zerbitzuaren bidea. Besteen gana emanda egiten dan bizitzaren bidea zala. Eta horrek ekartzen digula denoi barkamena eta salbamena. Hori Jesusen garaian. Pasa dira 2000 urte. Eta oraindik Eliza. Jesusen proposamen hori bereganatu ezinik, ulertu ezinik. Eta horrela, gaurtik hasita 2 urtez, horarituko gera hitz polit hauek esaten. Sinodoa, Eliza sinodala, sinodalitatea, guztia, elkartasuna, parte hartzea, misiolaria dan Eliza bultzatzeko. Sinodoa ez da berez gotzaiak batzartu egiten dirala hori bakarrak soilik, baizik zerbait gehiago da. Elkarrekin bidea egitea esan nahi du. Besteak entzutea, hitz egitea, proposatzea, elkarrekin bidea egitea. Eta horixe da proposatzen zaiguna 2 urte hauetarako gure Elizan. Hori proposatu, zerbait berria loratzeko gai izan gaitezen. Baina hori entzunda eta gaurko evangelioa eta entzunda, gure parrokiei begiratzen badiegu, gure Elizbarrutiari begiratzen balin badiogu, orain behatokiak egiten dira ez da. Gure Elizbarrutiari eta parrokieta begiratzeko behatokia egingo bagenuke, zer aurkituko genuke sinodalidade honen inguruan.